Euskaldunon egunkariaren auzi ekonomikoa artxibatu egin duela epaileak Donostiako auzitegiko 3. areto penalak. 8 auziperatuen defensari arrazoia onartuz, epaileak esan du, preskribatua dagoela auzia, alegia zigortzeko epea agortua dagoela. 8 auziperatuetako bat eta Euskaldunon egunkariko kontseilari idazkaria, Iñaki Uria. Arratsaldeon. Kontseilari ordezkaria. Ordezkaria, ez da zerratik. Baina titulu hori, bai, kontseilari ordezkaria. Euskaldunon egunkariko kontseilari ordezkaria eta auziperatuetako bat. 8tik bat, bai. 8tik bat. No hartu duzu albistea? Arindu haundi bat bezala. Guretzat 11 urte eta gero pozik hartu dira, hori ezin egukatu, osea, poza duk. Eta arindua duk, batez ere, bai guretzat, 8 hauentzat eta gure senide, lagun eta guzti hauekiko 11 urteko zamata gero arindua. Horrela definituko nikek. Auzi ekonomiko esaten dugunean, ez akordatu behar dugu, duela 11 urte paseak. Paseak, bai, 11 urte eta 2 hilabete izango dituk egunkari etxizutela. 2003ko sailaren... Hogeian. Eta gero urriaren 16an nintzien 2. operazio bat. Eta orduan, 11 urte luze jundik. Eta leporatzen zitzaizuena egunkariaren bidez eta finantziatzea? Hasieran, bai, bi gauzak esate zituzten, eta finantziatzen genula, eta 2. ere esate zuten, eta finantziatzen zula egunkaria, biak esate zizkilen. Eta biengatik berri zitzaien. Kontua zen egunkari iztea eta itxiz diren. Eta urte guztietan, zuen auzia nola egon da, Iñaki? Bueno, alde batetik 2010an auzitegi nazionalean izan genuen epaiketa, auzi nagusia edo deitu izan dugun horrena, horre garbi gelditu zen, etzeola inolako loturarik egunkaria eta etaren artean, baita ere, esan zen, konstituzioz kanpoko kontu bat zala, egunkari bat horrela iztea eta neko sententzi gogorra izan nuen, jasan genitun torturak eta baita ere aipatze zian, alde horretatik sententzia ona izan nuen, eta gero kausa ekonomikoa izendatutako hau 2010an baita ere maiatzian Donostira bihalduzun auzitegi nazionalak esan ez, ia behin loturarik etzeonez, harremanik etzeonez, kausa ekonomikoa eta bestaren artean, Donostira bihaldu zuten. Baina kausa ekonomikorik ere berez egon etzeon. Eta bitarte guzti horretan, zuek ez da egite, kontuak enbargatuta izan dituzue, edo nola izan dira? Neurri kautelar ezberdinak izan ditugu. Baita ere beste hauekin ikusi dugun bezala, tartean nibili izan duenak, astien bitan, irutan sinatzen, kontuak enbargauta, haman kontuak erabiltzen, eta horrela ibili izan du baitu, batzuk oraintxo arte. Guk gure kasuan, auzi nagusia bukatu zanean, batzuk ia horretatik libratu ginen, baina batzuk orain arte neurri kautelarrakin ibili dituk. Eta Arturiak idok? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kostea nabarmena da, badakigu, ze atea duzu positibo 11 urte hauetatik? Gauza positibo asko izan ditugu. Alde batetik jendearen berotasuna, elkartasuna, laguntza, guzti horiek oso positiboak izan dira. Sentitzea egunkari itxita berehala izan zen Donostiko manifestaldi hura, edo ikustea 2. operazio intzanean ere berriz urrian beste inbestekoa intzala, gero auzia izan genunean, laguntza hundila izan dugu, eta berotasun hori oso importantia da. Gero, beti, nik uste, egunkari etxizutenean, ordura arte sekula izan genuen ekiporik onena genuen, eta momenturik onenean itxizuten. Eta alde horretatik baita ere, jakin izan duzan, bai berri ateratzen, eta bai auzi hauei ere erantzuten. Nik uste, alde horretatik oso pozgarria izan dela hori guztia. Alde personaletik eta ikuspegi horretatik kalteak oso handiak izan dira guztiontzat. Horre batzuk 11 urte hauek bakoitzari galdetu ezkeo nola eraman ditun, danetik topatuko ez. Zuze horrek? Gauza ustez txukun xamar eta ondo xamar. Azalean, nik prozesio normalean barrutik ematen zin. Baina, zama danak izan dugu.
urte guzti hauetan egiten dituzen adierazpenetan, behin baino horietan aipatu duzue, nola, beraien pixkate Guardia Zibilak egin zuen zera hori, egunkariak eta finantzatzen du, eta hori sostenga ezina zenean, gero, buelta eman zioten eta egunkari sostengatzen du, baina azken batean, ezin ulertuzkoa gertatzen zitzaiena zela jendeak bere borondatez euskarazko egunkari bat alde dirua jartzea. Zera, Treskantozen interrogatoriotan esaten nienean jendeak herri dirua jartzezula parreite ziaten. Osea, ez, hori jendeak jarri du eta nola esatea. Jendeak akzioak erostitu diru irabazteko, ez olako proiektu batian dirua galtzeko. Osea, hori. Irutzen ez ez, azkenerako hori barneratu ote duten edo ez? Ez, berdintzaile hori, osea, hori horrela dan ez, berdintzaile. Hori, behar momentu politiko hartan, Aznarren bigarren agintaldian erabaki ziren hori txinbertzala, eta seguramente hori bakarrik ez. Orduan beste gauza batzuk ere jokoan zauden, Ibarretxeren gobernua, etc. Osea, gauza gehiago eta gu abisu serioa zen, orduan horren aurrian, eta euskalgintza osoa. Ze horre gauzari larrienetako bazan, itxi zutenean erabili zituzten Guardia Zibilaren informeak euskalgintza nola zatzen zuten. Euskalgintza instituzionala, baina hortikan kanpoko guztia etarekin lotzen zuten, baina ez gu, ikastolak, etc. guztia, ez. Hori dana horrela lotzen zuten. Eta hori dana biziri dago, Nafarroan ikusten ari gara, azken hilabeteotan, eta guen ninduten basakeri hau, basoarekin ere, gauza bera, gauza horiek nahi dituztenean horrela egite dituzte. Galdetu gure dut, zelango babesa jaso izan duzuen, edo babesik ez, zure profesioko jentia gandik, ez bakarrik herri mailan, Euskadi mailan, baizik eta Espainia edo estatutik kanpoko beste gandik. Jaso duguna batez ere Bartzelonan eta Katalanen izan da. Babesik handina hasieratik Katalunia jaso genuen, nik uste eta haiek segitu hartu ziala, hurrengoa beraie ziala, eta babes handia eskaini dugute eta denbora guztien hasieratik. Babes falta larriena somatu dugu hasieran batez ere, estatu mailan, eta gero ia 2010 eta epaiketa zetorren neurrian eta gauzak nola juntzian ikusita, batzuk hasi zian hurbiltzen país bat, etc. Horrelako batzuk estatu mailan. Edo hemengo, diario eta horrelako batzuk ere hasi zian. Baina hasieran begiratzea besterik ez dago, bai Madrikoak eta bai hemengoak diario, korreo eta hauek nola jokatu zuten, eta erabateko izan zen. Babes falta. Eta orain ordainik edo badago, edo? Ez... Gauza bada, gertatu zena, eta afera guztia, eta orain artxibatua izatea, eta hori, 11 urte pasa dira, eta... Eta ordainik ez tekeongo, eta saio bat egin genuen, auzi nagusia bukatu zanean, nolabaiteko erreparazio bat eskatu genuen, bide administratibotik eta eta hori atzera bota zuten, elegiteare bai, eta horreia bueltarik gabe utzi du bide hori. Fiskalak oraindik egun batzu dauzka, hala ere, elegitea aurkezteko. Baita, espero deguna da, ez duela aurkeztuko, alde batetik autoa oso ondo argudiatuta daulako preskripzioarena eta artxibatzea autoa oso ondo daulako, baina bestalde deliturik ez dalako. Orduan, ustezko kaltetua eta gai honetan eskuduntza daukana Eusko Jaurlaritza izan da, eta bai Patxi Lopezen garaian, eta bai Urkulluren garaian txosten bana aurkeztu duenean epaitegian esaten egunkariak diru laguntzak bete bartzitun baldintza guztikin erabili zitula, orduan ze sentido dauka horretan aurrera egitea. Ingo balu galtzeko ingo luke, nik ez diatuzte ingo duenik. Horrela zerbait ingo duenik, ez? Espero, gauza okarragoak ikusi ezkiago, baina... Zuek honi guztiari errematean nola eman nahi diozue? Esatu duzue, zuen artean hitz egin duzue, edo? Oraindik ez du denborarik izan, gaina harrapatu gaitu Etxema kanpoan dagoela eta Jomarire kanpoan dagoela, eta orduan ez diau beste zer pentsatu. Guk ostiral honetan andoainen egingo dugu horrelako agerraldi bat eta elkarretaratze bat nolabait orain arte babesa eman digun jendeari nolabait ospatzeko aukera emanez,
eta hor izten badau dana, hor itxita geldituko da, ez du pentsatu beste pausorik edo beste gauza handiagorik. Horre dei egiten diogu, agertu nahi duen guztiari ireki izango da, hor egingo dugu gure valorazio lasaiago bat, ze gaur gabiltza batetik bestera hola hirian, eta orduan, ikusiko dugu. Irudipena da, pixkat, 11 urteko buelta luze honen ondoren, proiektu komunikatiboak, bere errautzetatik berpiztu eta lehengo mailara itzuli eta gainera gainditzeko gai izan dela, eta beraz, ondorioak, kaltetuak, pertsonalak izan. Baina ez da hori bakarrik, proiektu berria martxan jartzeko Euskal Herritarrek 5 milioi euro berri jarri izan du zituzten. Guk 11 urte hauetan, baki zenbat lan indegun bakarrikan gure buruaren defentsan, eta ez esate bateko proiektu horiek aurrera ateratzeko edo proiektu berriak martxan jartzeko. Maila horretan kostea oso ondia da. Ez da, gauza hauek debalde ez dira izaten. Osea, eskerrak, badagoen proiektu berri bat martxan, eta proiektu gehiago ere atazian. Egunkari itxita gero, hitza eta horlakoak ere aterazian. Baina, kalte egin dago, eta kalte ondila da. Nik besterik gabe hori zoriondu eta behingoatik zuantzun hori gutxenez guzti hori itxi eta ia hemendik aurrera indar guzti horiek edo jartzen diren proiektu berria aurrera atetzen eta batez ez zuengatik, ze azkenean guk egunkariana batez ere bai eraman genuen hasierako garaitan denak sentitzen dugu denak, baina honi badakit azkenean jendeak bere bizitza egiten jarraitzen du eta nik uste dut gaina zati ekonomikoa izan dela jendeak igual kontzientzia gutxen izan duena eta ni segunago gaur batek baino gehiago notizia ikusi denean, esan dula, baina hau oraindik zabalik zegoen, horregatik zuen aldetik, eta gutxenez... Oso zaila da 11 urtez arreta piztuta aukitzea. Behin gainera auzi nagusia amaitu zanean 2010an, jendea pentsatu zuen, bukatu zala. Eta gu ere ez gera ibili denbora guztien arreta eskatzen, urtean behin edo bitan esate genuen, hau oraindik hemen dago. Eta esate batako eta gogorra zan, eskaerak orain azkenengo zean, 18 urte. Nire kasuan, 18 urte eta 31 milioi euro. Urte asko ziren, zure kasuan zema esan duzu, ze guztira, 128 urte... Eta Dignidade Justiziak intzunean akusazioa 26 urte zian, nire kasuan. Eta danena batuta, holako baturak atentzen zian, ez? Baina izugarrikeri bat, neurrizkanpoko kontua dira. Politiko bi, babesa nahiko izan duzu? Bueno, nik uste behin ja egunkari itxita gero eta peitegi birian da jarri ginean eta pixkanaka juntziala babesak etortzen eta heltzen. Eta azken aldi honetan denak izan ditu. Nik galdera bakarra eta ez du zer ikusirik iraganekin ikusirik Euskaldunon egunkari bakarra dela, nik galdetu nintzuke zein den gaurko egoera egunkariarena. Eta mendik aurrera zein diren zuen asmoak. Egunkariaren egoera momentu honetan da itxita dagoela, orain egun berriaren, zainan proiektu berriaren. Ni ez natxu berrian, berriaren egoera beak esplikatu beharko ditek, nik egunkariarena esatia zaukat itxita dagoela, eta orain falta zaigu likidatzea. Osea, hor badago, teknikoki likidatu inbarko da. Gauza formalak inbarko diau, hildaziok eta hori lurperatu inbar diau. Baina hori egunkarien kasuan, berrian kasuan, imaginatzen dira eta aurrera ateatzeko, gaur egun komunikazio proiektu guztiek dauzkagun larritasun guztikin ibiliko dala aurrera ateatzeko, egunkaria baleo, aukera ongo litzake gaur egun bidetzeko, zaila. Baina ni beti defenditu izan du diat euskeraz ere, hobe bi bat baino. Zu, Iñaki Uria, gaur egun 11 telebistako zuzendari nagusia zara? Bai, hortan nabil. Ja. Ta? Hori ere bada salto bat, egunkaritik telebistara, eta euskaraz hogeita ordutan saiatzen den... Kartzelan neola ikusi nun lizentziak atera bertziala zerak egiteko, telebista lokalak egiteko, eta justu atera ondoren, atera zen hemen komunidade autonomoan lehiak eta ez. Orduan, behin genuen aurkeztu, talde bat osatu, eta hortxe gabiltza. Hortxe gabiltza, eta bintzat Euskaldunontzat beste lehio bat ere badaukagu. Eta nik uste hori importantea da. Zalantzarik gabe? Horrek aberaz noitetuko? Ez medio hauekin, asko ze txikilagoa, baina hortxe gabe. Ja. Eta etorkizuna?
espero diat izango dugu, Niko Larria zek hemen etorkizuna komunikazio proiektu guztitan, baina gu ondo gaituk eta aurratakoak. Asmo berriren bat edo... Beti gaituk, udazkeneako inguzkiago, asmo berrik. Erki ba, ez digu gauza askorik aurreatu nahi, baina Iñaki Uria jauna, benetan eskerrik asko. Auzi ekonomiko hortxe dagoela gogora ekarri nahi genuen, itxi egin dela ere bai, eta hortxe kontu hori. Iñaki Uria, eskerrik asko.